Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaur uztailak 26 dugu, asteazkena. Arratsaldeon zuri ere, Ainhoa. Arratsaldeon Larrai. Zer moduz pasatzen nuen atzoko festa eguna, gustora? Bai, normal, herrian, baina ondo, zu ere. Bai, gustora baita ere, egia esan eskertzen da, ez? Egun bat jai eukitza hola astean zehar pixkat motzagoa ginen zaigu. Bai, eskertzekoa da bai. Gaurkoan elkarrizketen tartean, Amerikako Estatu Batuetara joanen gara, liburu baten aurkezpenarekin izanen dugu gaurko elkarrizketa. Arantxa Elizegi izan da liburu hau koordinatu duena, Trump amesgaizto Amerikarra liburua. Az gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean, 1920 urtean, Muetzen Iruñeatik 25 kilometroetara, Baldejunkerako gudua eman zen. Nafarroako erresumak Leongoari laguntza eskatu zion musulmanei aurre egiteko, baina hala eta guztiz ere azkenengo hauek izan ziren garaileak. 1953 urtean, Santiago de Kubako Moncada kuartelean, Fidel Castrok zuzendutako gazte talde batek Fulgencio Batistaren kontra altxatu ziren, Kubako iraultzari hasiera emanez. 1978an, Oldamen Britainia Handia historiako lehendabiziko ume probeta jaio zen, in vitro ernalketa arrakastatsu baten ondorioz. Orain goazen gaurko lerroburu nagusiak aztertzera Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, arratsaldeon Larraitz, zuek erran bezalaxe, hauexe dira gaurko unak utzizkigun lerroburuak. Eta politika kontuekin hasiko dugu gaurko albistegia. Kontu auzitegiak Yolanda Barzina eta Enrique Maiak ezarritako dieta sistema ikertuko du. Uxue Barkosen aurkako salaketa artxibatu ostean, Iruñeko udalean UPNeko alkate horiek ezarritako dieten sistema aztertuko du orain. Bertzalde atxilotu egin dute Tuteran emakume bati sexua abusu egin dion 21 urteko murtxanteko bizilaguna. Eta Nafarroako gobernuak 30 urtetik berako langabeak sektore nagusietako enpresatara sartzea bultzatu du, hilean 938 eta 1.100 euroko diru laguntzak emanez. Hezkuntza departamentuak bertzalde eTwinning programako proiektuen kalitatean sakontzeko asmoa du. eTwinning Europar Batasunak hezkuntza, prestakuntza, gazteria eta kirolerako duen programaren atala da eta bertan parte hartzen duten herrietako irakasle ikasleen arteko ideia trukatzea eta lankidetza sustatzea eta harremanak erraztea du helburu nagusia. Osasun mediko itxaron zerrendek bera egin dute, 10.000 lagun gutxiago dauden medikuek noiz hartatuko zain. Eta Bianan baimenik gabe saltzera bideratutako 8.353 petardo atzeman dituzte. Foruzaingoak ofizioz jardun du, adingabeen segurtasuna bermatzeko, inguruan egon daitezkeen beste pertsonei kalte ihes egiteko eta suteak saihesteko. Eta auto batek beste oinezko bat harrapatu du Iruñan, ezbeharra pasaden ostiralean izan zen. Eta albistekin bukatzeko bitxikeri gisa, Euskara Erresuma Batuko telebista publikoaren, hau da BBC-ren webguneko erreportaje baten protagonista dugu. Bertzeak bertze, Euskaldunek hizkuntza bizirik mantentzeko egindako lana goraipatzen du erreportaje hau egin duen kazetariak. Eskerrik asko Aitziber Iturria, orain egunkaritako azalekin aurrera eginen dugu. Hauxe dio gaurko Diario Navarra egunkariaren lerroburu nagusiak, etxe bizitza duten Nafarren 23%ak oraindik hipoteka ordaindu beharra dute. Maiatza arte 1.152 pisu berri eraikitzen hasi dira Nafarroan. Gaurko argazkiko protagonistak mendizaleak ditugu, Nafarroako Zabaltza hain zuzen ere, izan ere Zabaltzak bizitza bat salbatu du Gaserbrumen. Juan Vallejo eta Alberto Inurrategirekin batera 4 egun harrapatuta zeramatzan Italiako alpinista bat erreskatatu egin dute eta hortxe ageri zaizkigu 3 mendizaleak. Bestalde, 2 albiste gehiago nabarmenduko ditugu
Azaletik, Iruña ezagutzeko bisita gidatuak hasi dira eta bukatzeko Rejoiek gaur epai aurrean deklaratuko du. Aurrera egin dezagun Diario Noticias egunkariarekin. Lerroburu nagusian hauxe dugu gaurkoan, Nafarroak 74 urtetik gorako 20.000 gidari dauzka gaur egun. 75-etik gorakoak 60.000 dira eta istripu gutxien eragiten duten kolektiboa dira hauexek. Argazki nagusian gaurkoan Kataluniako presidentea eta Espainiako erregea ditugu. Erregeak batasunaren inguruan hitz egin du eta Puigdemontek errespetua eskatu du. Atzoko ekitaldiko argazkia dugu hortxe irudi nagusian, Generalitateko presidenteak elkarrizketaren garrantzia hitz egin zuen eta datu gehiago ere eman dituzte, izan ere hautestontziak badituzte dagoeneko Katalunian. Bukatzeko, beste albiste bat nabarmenduko dugu, UPNek Bianako alkatetza galduko du zentsura mozio bat eta gero. Bestelako kontua Gara egunkarian, Lerroburu nagusian Kataluniako gobernuak ez dio kasurik egin Madrilen eskakizunei. Generalitatearen gastuak erraztu ditzaketen funtzionarioen zerrenda ez dute eman. Bestalde, gaurkoan festa protagonista nagusi eta gainera 3 argazki handirekin, Gasteiz festa bizian, blusa eta neska eguna bizi zuten atzo Gasteizen eta horren lekuko diren 3 argazki ditugu gaurko azalean. Beste 2 albiste nabarmenduko ditugu, batetik presoak ekartzeko bide horri adostea lehentasunezkoa da sorturentzat eta bukatzeko desadostasunak Rajoy eta Urkulluren arteko bilera sekretuaren inguruan. Aurrera egin dezagun Berria egunkariarekin. Lerroburu nagusian eta argazki handi batez lagunduta, Malbinetan soldadu argentinarren bila, Arantzadiko eta EHUko talde bat, tartean Pako Etxeberria auzi medikua, Malbina irletan daude. 1982ko gerran izenigabeko lurperatutako soldadu argentinarrak identifikatzen ari dira. Beko aldean musika protagonista nagusi eta argazki handi batez lagunduta baita ere, zarra agortuta eraldaketa berrien zain. Imanol Ubeda, Jon Andoni de la Mo eta Leire López Ziluaga elkartu ditu berriak musikan izandako bilakaera aztertzeko. Eta hortxe ditugu aipatutako 3 protagonistak argazkian. Bukatzeko prest dira Baionako festak, egitarau alternatibo eta guzti. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira. 3 albiste nabarmenduko ditugu, batetik zainketa intentsiboetako unitatean dago, Eugiko gazte bat Elizondoko bestetan borrokaldi bat izan eta gero. Iruña ezagutzeko bisita gidatuak martxan dira bestalde, eta bukatzeko 30 urtetik berako gazteak kontratatzen dituzten enpresei diru laguntzak emanen dizkie Nafarroako gobernuak. Goazen gaurko agenda ezagutzera. Gaur iraiak 3 arte, Iruñako baluarteak ezagutzeko bisita gidatuak eginen dira egunero, arratsaldeko 6:30. Sarrerak 450 euro eta 10 urte baino gutxiagoko umeek doain. Nondik eta norantz duguna 1951tik 1953 urtera arte deituriko erakusketa ikusteko aukera izanen da, ostiralera arte. Ekitaldiak birgogoratzen duen erakusketa izango da eta Kondestable jauregian izango da. Gaur ere abuztuaren 18 arte, astelehenetik ostiralera 9 arte bestetan emakumeen papera aztertzen duen erakusketa egonen da. Abuztuak 31 arte, udako zinema ziklo batez disfrutatzeko aukera izanen da Golem Yamaguchi zinemetan, sarrera 5 euro. Abuztuaren 18 arte, Sanferminetako kartelen lehiaketan parte hartu izan duten 24 kartel ikusteko aukera izanen da Kondestable jauregian. Jarrai dezagun aste honetako agenda ikusten. Bihar uztailako 27 Ultima Esperientzia musika taldearen kontzertua egonen da Iruñako Zaldi Txuriaren txokoan, arratsaldeko 8:00. Ostegunetik igandera arte, musika festivala egonen da Lakuntzan, Atortxurrok 84 musika talde ezberdinekin.
Ostiralean, uztailak 28, euskarazko pelikula eskainiko da Burlatako kulturetxean, doako sarrera. Abuztuaren 30 arte, Eugiko Arma lantegi zarra ezagutzeko bisita gidatuak eskaintzen dira. Ordutegia, asteazken guztiak 11etan eta igande guztiak 10:30. Aldez aurretik erreserbatu behar da eta doako sarrera dauka. Iruña herriko udalerrietako berriak ezagutzeko unea iritsi da, Larraitzen eskutik. Uztailak 26 dugu gaurkoan asteazkenei ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñan eta Iruña herrian. Iruñarekin hasteko elkarteek eta gizarte zein kultura erakundeek Zibiboxetan espazioak datorren ikasturtean modu iraunkorrean erabiltzeko lagapen eskaera egin dezakete irailaren 1 arte. Kontu gehiago Iruña aldean hasi dira Iruñaren ondare aberastasuna, harresiak eta zitadela ezagutzeko udalak udarako antolatu dituzten bisita gidatuak turismo bulegoan izena emateko aukera dago. Ukelele bat 465 euro zituen diru zorroa eta galdutako 1068 objektu aurtengo Sanferminetako balorazioa dagoeneko 355 itzuli dituzte. Eta iluntzean Iruñak hainbat ekimen izanen ditu aste honetan Oskiaren asen erakusketa bat aurrentzako jarduerak eta Monarch, Butterfly eta Little Ninjaren musika izanen dira. Eta Iruñarekin bukatzeko 2 pertsona atxilotu dituzte aste honetan alkoholaren menpe gidatzeagatik. Aurrera egin dezagun asteazkenero egiten dugun moduan Hego Esibarrekin. Uztailak 21 hasi zen Hego Esibarrek antolatutako udako zinema hurrengo ostiraletan ez galdu zuretzako sailkatu ditugun filmak Ibarreko hainbat herritan. Eta bestalde, Egul batiko ingelesezko kanpaldiaren txanda berriari dagokionez, abuztuaren 14tik 18ra, hilaren 15 asteartea jaieguna izanik, Egul batiko ingelesezko kanpaldiaren txanda berri bat eskaintzen du Hego Esibarko udalak. Aurrera egin dezagun Etxaurirekin. Itsasura bidaia antolatu dute abuztuaren 19 eta 20rako eta abuztuaren 4 baino lehenago izena eman behar da udaletxean. Kontu gehiago Etxauri aldean igerik eta ikastaroak emanen dira uztailaren 31tik abuztuaren 11 bitartean eta izen emateko aukera izanen duzue udaletxean. Eta bestalde Sarbil Kultura Elkarteak bidai kulturala antolatu egin du Ponferradara abuztuaren 25tik 27ra. Eta bukatzeko joan gaitezen Galarreko zendea aldera. Udako jarduerei dagokionez, agenda zabala prestatu egin dute, hiri kanpamentuak, zinea, antzerkia, saguzarren gaua, magia eta txangoak hondartzara izanen dituzue bertan. Eta bestalde 2017ko mankomunitateko hiri kanpaldiei dagokionez, ekainaren 21tik irailaren 5era izanen dira eta izen emateak asteka egingo dira. Aurrera egin dezagun egunero egiten dugun moduan eguraldiarekin. Gaurkoan uztailak 26, hodei gutxi orokorrean Nafarroa osoan. Iparrerantz joko duen haizea ibiliko da bolada gogor batzuekin eta tenperaturak berdintsu mantenduko dira. Iruña aldean ere zerua oskarbi egongo da eta haizea tarteka bizi iparretik finkatuko da, 25 eta 13 gradu arteko balioa utziz. Baztanen hodei gutxi eta ipar osagaiko haize ahula ibiliko da, temperaturari dagokionez 21 graduko maximak eta 13 graduko minimak emango dira. Bihar Iruña aldean goizean hodeiak garatuko dira, baina orokorrean egun oskarbia izango da. Norabide aldakorreko haize ahula ibiliko da, iparraldetik finkatuko dena eta temperatura maksimoak asko igoko dira. Baztanen bihar hodei gutxiko eguna izango da. Goizean haize aldakorra eta ahula ibiliko da eta arratsaldean iparralderantz joko duen haize bizia temperaturak nabarmen igoz. Eta elkarrizketen tartarekin aurrera eginen dugu gaurkoan.
Gainera gaur oso gai interesgarria, ez da, ino? Bai, pilpilean dago nabintzat. Bai, egia esan eztabaida handia sortzen duen gizon baten inguruko elkarrizketa izanen dugu gaurkoan, Donald Trump. Zuk ze iritzi duzu honen inguruan? Bueno, oraindik 4 urte ditu gauzak egiteko, beraz, ikusiko dugu. Bueno, polemika pixkat bintzat sortu du, Bai, ez? bai, bai. Hasi den hilabete guzti hauetan egin ditu gauzak eta ez da egite. Egia esan asko hitz egiten da, Bai, gizon honen inguruan. bai. Bueno, gaurkoan honen inguruko liburu baten aurkezpenarekin izanen dugu hitzordua, Arantxa Elizegik Trump amesgaizto Amerikarra liburuaren koordinatzailea izan da bera, eta egia esan galdera asko egin ditugu Donald Trump Amerikako Estatu Batuetako presidentearen inguruan, eta uste dut erantzun dezente izanen ditugula. Beraz, gonbidatuko ditugu ikusleak, ezta? Elkarrizketan gelditzera.